Egungo gizartean geroz eta arruntagoa bilakatu da barazki eta fruitu guztiak dendetan erostea etxean landatu beharrean. Nekazaritza gune nagusietan substantzia eta pestizida ugari botatzen diete landare eta haziei, suposatzen delako pestizida horiek landareen hazkuntzarako onuragarriak direla. Horregatik, egunerokotasunean hartzen ditugun substantzia kimiko eta produktu ezberdinak landareen germinaziorako onuragarriak izan daitezkeen edo ez ikertzea bururatu zitzaigun. Lehenik, gure proiektuaren inguruan informazioa bilatu genuen, horretarako honen inguruan egindako ikerketak begiratzen egon ginen. Behin beharrezko informazioa eskuratuta, gure proiektua prestatzeari ekin genion. Beraz, zer substantziak erabili behar genituen eta zer landarekin esperimentatuko genuen erabaki genuen. Rabanitoak aukeratu genituen haien germinazio azkarrarengatik, hauek soilik 4-5 egun behar dituztelako hazteko. Substantziei dagokionez, ibuprofenoa, parazetamola, garagardoa, vodka eta ardoa erabili genituen, izan ere, gure egunerokoan erabiltzen ditugun substantziak direlako. Martxoaren 20an proiektuarekin hasi ginen. Hasteko, bost loreontzi hartu genituen eta lurrez bete genituen. Lehenengoa kontrol bezala erabili genuen. Horretan, bost rabanito hazi sartu genituen eta 300 mililitro urarekin ureztatu genuen. Beste loreontziekin berdina egin genuen, baina kasu honetan loreontzi bakoitzean substantzia ezberdinak bota genituen: parazetamola, ibuprofenoa, ardoa eta vodka. Behin hori eginda, haien germinazioa ikertzen hasi ginen eta ziurtatzeko baldintza berdinetan zeudela, guztiak ureztatzeko ur kantitate berdina erabili genuen. Martxoaren 28an, zehazki 7 egun pasa zirenean, kontrolaren bi hazi hazten hasi egin ziren, eta parazetamola zuen loreontzian hazi bat hazten hasi zen. Hala ere, kontrolaren haziak luzeagoak eta berdeagoak zeuden. Apirilaren 2an vodkako loreontzian hazi bat hazten hasi zen. Aldiz, besteak hazitu gabe jarraitzen ziren. Zehazki kontrola hasi eta hilabete batera ardoa germinatu zen, oso datu adierazgarria dena. Ibuprofenoa ez da germinatu. Hilabete bat pasata, emaitzak atera genituen. Horretarako, rabanitoen neurria, hosto kopurua, sustraien tamaina eta hazteko zenbat denbora behar izan duten aztertu genuen. Kontroleko rabanitoak 12,5, 16 eta 7 zentimetro neurtzen zuten, eta haien sustraiak 5,5, 3,4 eta 2 zentimetro. Botatako substantzien artean, vodka izan zen eragin txikiena izan zuena. Vodkako rabanitoak 6, 6,6 eta 5,2 zentimetro neurtzen zuten, eta haien sustraiak 2, 2,2 eta 1,6 zentimetro. Hortaz, nahiz eta aukeratutako substantzien aurrean eragin txikiena izan, desberdintasun handiak daude kontroleko rabanitoarekin aldenduta. Beste aldetik, gure proiektua aberasteko letxugekin ikerketa berdina egin genuen, baina kasu honetan hazien germinazioa ikusi beharrean landareen hazkuntza ikertu genuen. Rabanitoekin bezala, alkohola eta medikamentua bota genien letxugei eta lagin bat kontrol bezala utzi genuen. Emaitzak ateratzeko, letxugen tamaina, hosto kopurua eta haien turgentzia aztertzeaz aparte, haien klorofila neurtu genuen. Ikerketa honetan ikusi genuen letxuga guztiak hil egin zirela kontrola izan ezik. Hortaz aparte, kontroleko letxuga besteak baino zentimetro gehiago hazi egin ziren. Hau dena kontuan izanda, honako ondorioak atera ditugu. Gure egunerokotasunean hartzen ditugun substantzia hauek eragin kaltegarria dute hazien germinazioan eta hazkuntzan. Aztertu ditugun substantzien artean gehien eragiten duena ibuprofenoa izan da, ez delako ezta hazi bat germinatu. Beste substantzietan, nahiz eta rabanito batzuk germinatu diren, denbora gehiago behar izan dute eta zentimetro gutxiago hazi dira. Hortaz, substantzia hauek germinazioa mantsotzen dutela ondorioztatu dugu. Gainera, letxugekin ikusi dugun bezala, substantzia hauek ez dute bakarrik landareen germinazioan eragiten, baizik behin germinatuta daudela botatzen badirela, landareen hazkuntza mantsotzen dute edota hiltzen dituzte. Beraz, gizakiok hartzen ditugun substantziak landareentzako oso kaltegarriak direla ikusi dugu.